Bi dado botatzen ditugu. Kalkulatu. A gertaera. Batura 7 izateko probabilitatea. B. Batura 7 baino handiagoa izateko probabilitatea. Eki probabilia da? Pentsatzen dugu baietz ezta, izango dira datoak eta aurpegirak berdinak. Eta zenbatekoak pentsatzen dugu kuboak direla ezta? Hau bezalakoa. Ez dut ez esaten, horra izango dira 6koa, bestela esan beharko dute 8koa dian edo zerbait. Horan jarraitzen dugu. Aurrela baldin bada, hemen jakiteko kasu posible guztiak asko dira. Horan, guk erabiltzen ditugu, badakizu ikasi dugunez, bi bide, ezta? Izan daiteke Suez diagrama edo laukia, ezta? Hemen zein erabiliko zenuke? Nik uste dut erresagoa dela laukia, ezta? Horran dut lauki bat eta hor jarriko ditugu kasu posible guztiak. Hastera noa? Taula egin ondoren, osatu beharko dugu. Bat eta bat atatzen bada, batura zein da? 2. Bat eta 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bita bat, 3, 4, eta jarraitzen dugu. Hemen zein izango da, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, eta 7, 8, 9, 10, 11 eta 12. Hau osatu ondoren, hasi gaitezke, probabilitatea kalkulatzen. A. Atatzeko probabilitatea. Zenbat kasu daude, zenbat utxune daude hemen bete ditugunak? 36, horran guztira 36 kasu daude. Eta 7 izateko probabilitatea, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 36-ren. Simplifikatuz, 6-ren bat. Argi dago, 7 dela zenbaki gehien atatzen dela, ezta? Besteak gutxiago atatzen dira. B probabilitatea. 36 kasu daude, ezta? Orduan, 7 baino handiagoa izateko probabilitatea. Zenbat ditugu? 8tik gora, ezta? 1, 2, 3, 4, 5 daude 8ak, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Orduan, biak simplifikatu beharko ditugu, 3kin, ezta? Orduan, hau izango zateke 5 eta 12. Jakiteko, zen den amartarra, kalkulara joan niko genuke. Horran, probabilitatea, hola kalkulatzen dugu, taula hau eginez, oso, pentsatzen dut ikusten dut askotan erabilgarria izan detekela. Beste batzutan, Suez diagrama eginez. Honekin errepasatu dugu beste bat arte, agur.